Eta zaintza horrek bere frutuak eman ditzan, gazteen atxikimendua ezinbestekoa da. Baionako Bernat Etxepare Lizeoko gazteek argi dute hori, ikusi bestela. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan miren nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe. Hasteko zu nungoa zarete? Ni Aitor Servire naiz, azkain darra. Ni Gilenigoa naiz, txasoa. Ni Miren Etxeberri, Arantusiaja. Leire Fagoaga, Sarataja. Ta Ibai Kapo Zalgiztaja. Lizeoan zaudete ikasten eta aste osoa hemen ematen duzu zuek? Be guk ez, pasatzen dugu Barnategian, Tarnosen, hortik laurden batetara. Eta guk aldiz astea etxean pasten dugu, goizean goiz autobusa hartzen dugu, bidea luzea da, baina Zenbat denbora? Horen bat bidea. Eta hemen zaudeten ikasleon artean nola hitz egiten duzue? Ni ustez nagusiki frantsesez hitz egiten da, behar. Naiz eta talde batzu bat diren aski euskaldunak. Eta euskaraz ari zaretenean, zuen artean etxeko euskara erabiltzen duzu edo hemen bestera batera mintzo zarete? Be desberdinki zentanik etxen suka egiten dut, eta aldiz lizeoan egiten dut batuaz mintzoniz. Adibidez, etxen egaren nuke, adibidez, akituan nusu, aldiz gero hemen akituan niz. Etxan ejanen nuke zui notoekin joiten gira, eta hemen egiten dut ejanen nuke zein autorekin joaten gira. Eta hortan, gero bera bezala, miren bezala, siberutajekin beti siberutaje zariko nize, baina besteekin ez. Beraz, esan liteke hemen euskalki berri bat sortzen ari dela? Lapurdi, Basen Nafarro eta Suberoko batua sortzen dugula edo. Euskalkiak nahasiz edo horrelako seltxo bat eginez. Eta gazteen artean, helduekin bezala hitz egiten duzue, edo baduzue zuen artean hitz egiteko manera bereziren bat? Ez, tartezka euskara edo erabiltzen dugu, frantsesezko hitzak sartzen ditugu batzu. Eta adibidez, futitzen erabiltzen dugu, egiteko bosta sola. Edo besteraz, enerbatuak girela, aspertuak egiten dugu putain, merde, pitotzen gira, erotzen, edo ezagit, mekauen, ostia, olakoak. Gero guk hainitzetan dragatzen dugu, hemen guti ligatzen dugu. Iparralde osoko gazteak biltzen zarete hemen, nola ikusten duzue gazteen erabilera zuen herrietan? Biziki txarra, energian osteko bai. Ikastolakoak ez direnak, ez dute sekulan hitzik egiten edo trufatzeko izan baliatzen dute euskara. Siberuan, gaztein hitz ez dira ikastolara joan, hala ere euskara badakite, etxean ikasi baitute. Eta gero guk ikastolara joan girenok entzuten dugu zu. Bai, nun galeiten dakute, nun ikasi duzu euskara eta ikastolan. Eta besteak etxean ikasi duenak erantzuten izu, ikastolan ikasi duzu, ez da egiazko euskara. Aizu, eta aurrera begira, ikusten duzu aukerarik ikasketak euskaraz jarraitzeko? Bai, egiten alda, baina ez ahlo guzientzat. Ahlo batzuetan aixe aukera gehiago badago aldean. Eta bestena zainitz bordelera edo tolosara edo egiten dira. Eta basoaren afera nola daukazu, Basoa da lizeotik ateratzen pasatzen duen azterketa. Hegoaldeko selektibitatearen antzekoa erran dezagun. Gaur egun bi gai bakarrik pasatzen ditugu euskaraz. Eta orduan guari gara hori baso euskaraz pasatzeko eskubidea aldarrikatzen. Baina badakigu Frantziako estatua nolakoa den. Bere frantses estatu hizkuntza senduarekin eta beraz 14 bat jartzen dizkigu jentzat.